Kaixo, zen moduz. Hementxe nere ezkerreta Juan Luis Zabala dugu, Pipi, lagunontzat Pipi, eta igual lagun ez dienentzat behar badare bai. Eta, berriketa polit bat nahi nuke berarekin. Zen moduz, Pipi? Ondo esan beharko du. Ze sensazio etortze zaizu zuri zu kazetaria izanik? Guain galderak zuri egiten dizkitzugu. Bueno, kazetaria naiz, baina aspaldi ez dut kazetarik egin, egia esan. Utzitan nago kazetaritza, tarteka zer egiten dut, baina gehiago itzulpenak egiten ditut gehiago gaur egun. Kazetari lanak gutxi, eta neuri elkarrizketak ere aspaldi ez dizkiate asko egin. Ez naiz modako idazlea, eta ez dut asko produzitu azken aldian, orduan, nahiko aspaldi olakorik egin gabe nago, rodatu gabe, eta, ikusiko dugu zer ateratzen da. Ondo iruditzen bazaizu, jatorrira joko dugu. Zuk zer izan nahi zen umetan? Txirrindularia. Txirrindulari, imaginatu dut, 12 urterekin karrera bat pasatu zen, etxe aurrean, ordurako ja zaletasuna bat neukan, eta nire buruari agindu nion, alnuna egingo nuela txirrindulari izateko. Gero, nire herrian artean etxegoen txirrindulari talderik, nire lauren artean ere etxan asko etxon zaletasun handirik, futbola zan nagusi, eta uste zorionez ez nun topatu talderik, ez nintzen federatu, ez nintzen izan ez kadete, ezer. Zorionez niretzako, zait iruditzen bide goxua izango danik, txirrindulari izan bitartekoa, eta txirrindulari izatea ere ez, eta zorionez indura nintzat, bestela, bost turoietatik seguro asko bakarretzen irabaziko, nik enduko nizken. Nolan nahire txirrindulariaren bizitza motza da, Bai, hori esan bezala 12 urterekin. Jarraitu non nahi izaten edo nire bokazio nagusia hori izan, eta jarraitu non bizikletan ibiltzen, baina, esan bezala ez nun topatu hortarako ingururik, eta pixka bat geroago, literaturareko zaletasuna sortu zitzen eskolan, gaztelaniazko eskolan, EGB-en, gaztelaniaz egin gendun. Nik filologia, karrera arteetan gaztelaniaz egin nuen. Eta, horre bagen euskan, ez dakit, 13-14 urterekin, Senda izeneko liburu batzuk, EGB-en, 7. da 8. mailan. Eta hor, ipuinak, novela zatiak, zeuden, Ignacio Aldekoaren ipuinak, novela zatiak, Tolstoirenak, Selma Lagerlöf, Pio Baroja, Unamuno, eta horiek irakurtzen, nik uste eta zinitzela zaletzen. Hor ikusi nuen zegoela mundu bat, nire inguruan etzegoena, edo nire inguruan topatzen ez nuen zerbait aurkitzen nuen hor. Eta, ez dakit, 15-16 urterekin hasi nintzen neure kabuz idazten ere, gaztelaniaz, orduan. Pentsatuz, testu ederroiek, niri halako impresio egiten testu horiek, edo antzekoak idaztea, etzala, zergatik, ez, probatu nezakela, edo, horrela hasi nintzen, idazten, ez. Gero, sekretuan eraman nuen hori, harik eta 21 urterekin, sari bat irabazi nuen arte. Eta sariak, tenemogika saria, orduan ipuin sariketa izaten zen, gaur egon da beka bat, historiako gaia jorratzeko, baina orduan, 84an, artean ipuin lehiaketa zen, gero ala jarraitu zuen. Eta hori irabazi nuenean, eta horrekin batera dirua, nire gura justifikatua ikusi nuen, holako gauza, idaztea bezain gauza, ez dakit, bengela, gatzi gabekoa, funtsi gabeko bat egitea, dirua ematen bazun, hausartu nintzen, armario horretatik ateratzen da, eta esatea, nik idatzi egiten dut, eta, gainera dirua irabazten dut honekin. Eta, hola hasi nintzen, idazle moduan agertzen, edo,
Gero ipuin horren garapenarekin, novela saria irabazi nuen, diru gehiago, eta justifikatuago zegoen orduan, eta bueno. Eta gero egia esan oso ondo hartu ninduen euskal literaturaren munduan, garai hartan idazle gutxi zegoen, gazteak are gutxiago, eta, bueno, nik uste dut kritika eta oso onbera izan zala nerekin, eta, bueno, oso, ez da egite, oso ondo hartu nindutela, eta sentitu nintzen, eta hola sartu nintzen euskal literaturaren munduan, eta hasieratik oso ondo hartua sentitu nintzen, eta gero, bueno, hor bizi edo horren inguruan ibili izan naiz urte askoan. Dena den guain, baduzu izena, idazle bezala, etza gaztea, eta bar, ez? Ikusi dezu zer dan literaturak eman lezakena, eta hori danak ikusita geho, ze gomendio emango zenioke zu izan zinen umeari? Bueno, ez dakit, nire gomendio hori gabe ere asmatuzun ikuste dut, asmatuzun zaletasun horri bidea ematen, inguru bat bilatzen, bueno, niz nahiz inoiz izan oso taldekoa edo, bueno, izan ditut lagun idazleak, baina ez naiz inoiz talde batekoa sentitu, behar ba, Susakoen gandik gertuago urte batzutan, publikatu ere gehiena, batez ere, bueno, 1984an Sakoneta nuenetik Susarekin, eta, bueno, gero kazetari moduan ere, uste, idazleen lagun, idazle askoren lagun, behintzat, bueno, lagun ez behar bada intimo, baina bai, bueno, halako harreman bat izan dut idazle munduarekin, eta, bueno, nahiko gustora sentitu naiz, ez? Orain ja pixka bat hortik aparteago nago, lanbidez ere ja ez nago lotuta literaturarekin, eta, bueno, bueltatu ez galderara, bueno, nioke aholku handirik emango, ze asmatu zuen bidea egiten, bueno, gustora nago egin unarekin. Intuizioa izan zen nun, behar bada? Bai, eta gero esan dudana, ez, ingurako ondo hartu ninduela, ez. Igual premia zegoen orduan idazle gazteena, eta, bueno, ez dakit, oso simbiosi ona atera zen, ez. Baina kazetaritzan egintzen duen ofizioa, kazetaritzan bilatu zen duen, zer dala eta edo? Bueno, idaztetik ezin talako bizi, ez. Bueno, 110, liburuan 110, pues, idazle liburuen benefizioetatik edo igile eskubietatik ez dago bizitzerik, hitzaldiak eman eta horretatik ere ez, euskaraz idazten duten oso idazle gutxi daukate aukera nahi dutene idaztetik bizitzeko edo idazle profesional izateko ez. Gaztelania zer oso zaila da, eta pentsatzen dut frantsesez eta inglesez ere zaila izango dela. Eta gaina lotura handia da, idazle profesionala baldin bazera, ja badirudi, ez dakit, epe batzuen barruan produzitu behar dezula, zure burua behartu behar dezu, eta orduan, nik ez nintzen iritsi planteatzera idazle profesionala izatea, ez. Bai, adibidez, nire inguruko batzuk, guratzen Aitor Aranak, edo Paco Aristik, planteatu zuten, hortik bizitzea, ez bakarrik igual novelak eta poema liburuak idaztetik, ze horrekin bakarrik ezin da, baina, hitzaldiak eman, akaso eskolak, itzulpen batzu, noizean behin, dana kombinatuta, baina, nik ez nuen ikusten hortik bide profesionala, eta orduan, gertu zegoen zerbait bilatu nuen, karrera egin nuen filologia, idaztetik gertu zegoelako, eta gero, beti nik esaten dut, literaturarako zaletasunaren nire parte aldena aipatu dut eskola, baina beste parte importante bat nik uste dela etxean, gure etxean periodikoa egoten zala. Diario Vasco, gara hartan, hasieran La Voz de España, baina egunero gure etxean, eta etzan igual oso gurea bezalako etxeetan behintzat oso ohikoa, baina beti zeon egunero periodikoa. Ez dakit, aita sanak okiko zen zaletasuna, gero amak ere bai, eta nik uste dut horrek ere eman zidala zaletasuna handia, eta, klaro, kazetaritzarako ere bai. Nire literatur zaletasunak bazeukan lotura kasetaritzarekin. Eta, kasualidadez behin topo egin nuen Iñaki Uriarekin, ezagutzen nuen argia egunetik, zeren argiak antolatzen zituen
argia egunak, eta orduan, herrietan, ez zeukan kontakturik, eta ni nola idazten hasita nengoen, bandera gana jo zuten mai bat jartzeko argia egun batean, eta hori zautu Iñaki Uria, baita ere Kike Amonarriz. Eta behin Uriak intopo egin, eta esan zian, bueno, hemen nahi gaituk egunkari bat sortzeko, eta zerbait banekien argia jarraitzen nun, eta banekien asmoa bat zegoela, bueno, esan zian, apuntatu gai ikastarora, eta abuztuan nintzen ikastaroa, eta urria hasi nintzen ikastaroa, eta ez dut kasetaritza egin, filologia egin dut, baina bide horretatik sartu nintzen kasetaritzan. Egunkarian, kultura egiten, eta, hor kulturan, urte asko egin nituen, Gorka Arreserekin, Lore Agirrerekin, gero, Jose Anoiz, beste jende askorekin, eta urte asko azkenean izan dira kultura arloko kazetari bereziki lotuago literaturarekin, eta euskal literaturaren munduan idazle moduan eta kazetari moduan, eta, urte, politak izan dira, eta pixka bat urrun ikusten dut hori, pixka bat aparte nago orain, baina... Baina zerbait eman zizun kazetaritzak, ez? Hurbiltasun hortaz aparte. Bai, nik hasieran goze handia neukan, sortzaileak ezagutzeko, idazleak ezagutzeko, Atxagaren hitzaldietara joten nintzen, eta, liuratuta gelditzen nintzen, ezagutu nahi nituen Susakoak, eta, kazetari izateak hori horretarako aukera eman zidan, ez? Gero azkenean, hainbeste urteren ondoren, nolabait, esan dezagun, betekada ere jaso nuen, ez? Edo, pixka bat, iritu zitzen ja, basala ordua hori hortik ateratzeko, edo, baina, bai, hasierako jakin mina eta ondia zan, eta, nire hasieran, hori, guratzen ez duen aipatu dugu periodikoaz, baina zabalik ateratzen zanean, egunkaria sortu baino lehen, euskarazko kuadernilloa, zerean, Diario Baskon, hori irentsi egiten nuen, argia ere irakurtzen nuen, batez ere literaturari buruzkoak, Josu Landak egiten zituen elkarrizketak, eta orduan, hori gertutik ezagutzea, goze handia neukan, eta nore batean hasen nuen goze hori. Juan Luis Zabala Artetxek Euskal Filologiako ikasketak egin zituen. Urte pare batez euskara irakasle izan zen Andoaingo Zine eta Bideo Eskolan, eta geroztik Euskaldunon egunkarian itxi zuten arte eta jarraian berrian egin du lan kultura saileko erredaktore gisa. Literaturan arlo guztietan aritu da. Narrazioa, komikia, novela, poesia, haur eta gazte literatura, itzulpena, biografia eta blog bat ere badu Berria egunkariaren komunitatean. Argitaratutako azken novelarekin, Txistu eta Biok, Kutxa Irun Hiria eleberrizaria irabazi zuen 2015ean, eta Zilarrezko Euskadi saria 2017an. Neurri batean beti gertatzen den legez, egilearen kezken eta ikuspegiaren berri ematen du novelak. Audio sinopsian. Berria egunkarian kultura arloko kazetaria da Txistu eta Biok novelako pertsonaia nagusia. Albaitariak Txisturi, etxeko txakurrari, gaitz bat diagnostikatu dionean, harekin duen harremana idazten hasi da. Lanetik aparteko idazketa libreari gustua hartuta, beste hainbat kontu jorratzeari ekiten dio. Kulturarekiko sentitzen duen desatxikimendua du aipagai nagusietako bat. Desatxikimendu horren frogatza du adibidez, Jose Saramagoren heriotzaren berri radiomarka entzunez jakin izana. Ilunabar batez, Txisturekin etxe inguruko paraje bakarti batean paseatzen ari dela, ihotz bat aurkitu eta horrek ustekabean trama poliziako patetiko xamar batean barneratuko du kazetaria. Tramako gertakarien kontaketa gai askori buruzko gogoetekin uztartuko du. Konpromiso politikoa, Euskal Herriko gatazka, xenofobia, aporofobia, feminismoa, zoriontasuna, alienazioa, disimulurik gabeko alterego bat baliatuz, neure buruaren autokritikatik abiatutako kritika soziala egiten saiatu naiz, adierazi zuen egileak. Horren ondoren ez du nobelarik argitaratu, baina bai narrazio liburu bat, Ospa, eta Euskaltzaindiaren 100 urteko historiari buruzko komiki bat besteak beste. Horrez gain, prentsan eta blogean idazten jarraitzen du, eta txio bidez ere ematen du bere iritzia.
gehienetan zorrotza eta ez oso baikorra. Bereziki euskararen orainari eta etorkizunari buruzkoa bada. Nik inoiz entzun dizut edo, asmatu badut esango jazue, baina azkenean literaturan hainbat urte eman da geho, oso harreman goxoa gelditu zaizula literaturarekin, ez? Goxotasun horrek eraman zaitu genero asko eta idaz molde asko probatzera, ala kontrara goxotasuna apurtzeagatik indezu hori, zure burua estutzeagatik. Ez nire burua estutzeagatik, ez. Nik uste dut, idazten hasi nintzenean, premia bati, barruko premia bati erantzun niola, ez. Hau da, lehen aipatu dut, eskolako literatur testuetan ikusten duela nire inguruan ez neukan zerbait, ez. Askotan, idazleak ikastetxeetan, kanpainan, joten izenean eskoletara, goten dira, batzutan 14 urtekoak, 17 urtekoak, eta beti esaten diet, zaharragoak inbidia diegula haien adina dutenei, baina adin hori ere oso zaila dala, eta oso gatazkatsua, eta oso sufritu ere bai, asko sufritzen da garai horretan. Eta niri ere hala tokatu zitzaidan. Ez bereziki, ez neukan etxean arazo berezirik, baina lagun artean, banitun arazoak, ez? Ez nintzen ondo moldatzen, ez nintzen ona futbolean, azkundez ere makalagon entorren lagunak baino, ligatzeko orduan ere zailtasunak edo nituen, eta orduan halako kabitu ezin bat edo baniun gaztetan, ez? Eta munduaren kontrako, adolescente guztia daukaten munduaren kontrako hori hortik juntzan ere kasuan. Eta hori hobeto eramaten lagundu zidan literaturak. Eta lehenengo urteetan, eta lehenengo izan dezagun hamarkadetan, nire barruko behar bat zan idaztea. Bihurtu zan, oin gizki ikusia dago, eta egongo da, ez da cool esate hau, baina terapia bat izan zen, literatura terapia izan zen. Baina terapia oso beharrezkoa. Zeratik esatezu ez dela cool. Orain kritiko coolen artean, esaten dute, adibidez oin dela gutxi irakurri bat saldoari, ondo dagoela esatea, ondo dagoela sortzaileak esaten duenean, terapia moduan egin duela sortze lana, askotan terapia horrek berarentzako balio dula, baina ez hartzailearentzat, ez? Eta, badago halako literatura bat, badaude idazle zarenean egoten dira moda batzuk, eta hori ez dago modan, hori ez esateko uste, ez? Terapia, niretzat sortzea terapia dela esatea ez dago modan. Edo ez dago modan, ez dakit, ez dut okuritzen, baina badaude, kontua da, gaztetan niretzako behar bat zala. Behar kasi, askotan esaten da, sortzaileek esaten dute, noiz da gizki ikusia dagoen, psikologoetan ahorratu degula sortzerakoan sortu dugunean, ez. Eta gero, denborarekin, nolabait ja zure barne hori ustu dezunean, edo literatura lagundu dizunean munduan hobeto kokatzen da, zeu ere, helduago zara eta hobeto kokatu zea inguratzen gaitun mundu arraro honetan, eta hain arraro sentitzen etzarenean, igual ez daukazu halako behar handirik idazteko, baina sortzen da lehen aipatu duen goxotasun hori, azkenean kariño hartzen diozu mundu horri, kariño hartzen diozu beste batzuen liburuei, idazteari berari, eta ondo sentitzen zera idazten, ez? Nik esaten dut adibidez, orain, egoten manaiz denbora aldi bat bizikletan ibili gabe, bizikleta gainean jartzen naiz, eta besteak beste altuago zaudelako erraldoi bat sentitzen naiz, hasieran. Eta iruditzen zait, indurain baino indartsuago naizela hor, eta idazten dira hori sentitzen dut, ez? Nolaiteko trebezia edo erosotasun bat hartu duzu, eta orduan, igual ez daukazu gaztetan zeneukan behar handi hori, baina gustora sentitzen zara, ez? Eta zango nuke azken urteetan hola bizi dudala literaturan, goxotasun bat bezala,
edo leku eroso bat bezala, ez hainbeste barruko premia bat bezala. Oain zure goxotasun hortatik zientzia fikziora jodezu, oso nabarmen. Zergatik? Hitz gutxitan esateko, iruditzen zaidea, nire buruaz, azkenean beti esaten da sortzerakoan gure buruari buruz ari garela, edo gure kezkak, gure ezinegonak, eta batez ere hasieran, lehen esan dudan bezala, hasieran idazten oso lotuta zegoen nire ezinegon, gaztetako ezinegon horiekin. Gero ere hori mantentzen da, eta zure azkenean idazten duzu kezkatzen zaituenari buruz. Eta nire kasuan joera handia izan dudalako personajeak eta kontalariak nire antzekoak sortzen, kontrakoa bilatu dut, kontrakoaren bila joan naiz. Batzutan, batzutan ez, batzutan utzi egin diot, horrela sortzen zait, eta utzi egin diot nolabait sorkuntzari bide hori hartzen, kontalaria edo personajean erantzekoa izaten, baina hori egin da gero sentitzen dut urrundu beharra edo. Eta orain nagoen momentuan iruditzen zait nire bizitzako kezka nagusiei eta etapa nagusiei buruz idatzi dudala. Adibidez, galdu artean, gaztarako kontua daude, Agur Euskadin eta Txistu eta Bioken daude heldua aro bateko kontuak, personaiak dira oso neureak, oso neuregandik gertukoak. Eta nolabait hori kontatutzat daukadanez, ez errepikatzeko eta beste bide batzu bilatzeko, saiatzen naiz nire buruaren gandik urruntzen. Eta horretarako interesgarri iruditu zait zientzia fikzioa, eta iruditu zait aukera ematen duela norberari buruz ez ezik, gizarteari buruz hitz egiteko, eta distantzia horretatik, eta erakargarri egin zait, eta gustora ari naizen apurrean, gutxi ari naiz idazten, Baina ematen du etorkizunak kezkatzen zaitula, eta gizarteak kezkatzen zaitu. Eta bitxia da, zeren nahi gabe ere, ni idazten hasi naizenean, normalan ez dut gehiegi planteatzen zer egin nahi dudan, askotan ideia bat daukazu, irudi bat, zerbait gauza txiki bat daukazu, eta hortik sortzen da gero sortu beharrekoa, ez daukazu, ni bintzat ez dut eukitzen planteamendu orokor bat egin nahi dudanari buruz. Eta orduan, norri batean idazten dudanak harritu egiten nau, eta gero konturatzen nahi zergatik idatzi dudan, ez? Eta niri gaizait gertatzen, idatzi dudan zientzia fikzio horretan, salbazioa ikusten dudala, hola esan da igual gogorra da, baina konputadoretan, adimen artifizialean. Ze giza adimenak iruditzen zait, ez da nire iruditzen zaidala, da idazterakoan, inkonstienteki, ezin detela sinistu, giza adimenak mundu hau salbatuko duenik. Ez dakit, segura asko irango du alarmistenak diotena baino gehiago, baina daraman bidea gero eta argiago dago katastroferako bidea dela. Segura asko ez da izango hemendik 20 urtera gertatu den katastrofe bat, segura asko ez dugu ikusiko, baina giza adimena eta giza harremanak ez ditut egoki ikusten, edo nire inkonstienteak ez ditu egoki ikusten mundua salbatzeko. Orduan, nire literatura horretan nire inkonstienteak bilatu du soluzioa konputazioan, adimen artifizialean. Adimen artifiziala asko ari da garatzen, ni itzultzaile moduan harrituta nago, itzultzailea neuronalekin da automatikoekin, sinestezinak iruditzen zaizkit. Eta ikusita hori nola doan, azkenean nahi gabe ez modu nik pentsatu nulako hori da nik soluzioa, baizik. Nire literaturan mundu hori sortu da, eta mundu horretan aginte global komputerizatuak salbatzen du mundua, gizaki guztientzako justuak diren arauak ezarriz eta betearaziz. Badakit, ez da utopia bat, da txorakeria bat.
Baina, bueno, horretara eraman nau literaturak, eta mundu hori sortzen ari naiz, mundu horretan ari naiz egiten literatura orain. Baina adimen artifizialak omen ditu gure agiak ere, ez? Beste matxismoa eta holako gauzak ere erakusten ditu. Bai, baina kasu honetan dago programazioan dago adostasun, gutxieneko adostasun bat, eta gutxieneko adostasun horretara iristen dira agintari nagusiak, zientzilariek eta adituek mehatxuen dietelako eta esan dietelako, edo programatzen dezue gutxieneko zera batekin, edo hau pikutara doaz. Bueno, ez dizu gehiago galdetu gortaz, irrikitan itxarengo dut zure hurrengo liburua. Juan Luis Zabalaren literaturak gaur egungo errealitatea hartzen du gaitzat. Bere protagonistak pertsonaia arruntak dira, gu bezalakoak. Gure garaiko kontua kontatzen dizkigu, eta horregatik egiten zaigu oso gertukoa. Gu izan gaitezke bere literaturen protagonista, gure miseriekin, gure kontraesanekin. Eta iruditzen zait, bere marka oso interesgarri bat dela begirada. Sentimentalismoa nagusitu den garaian, psikologismo merkeenaren garaiotan, Juan Luis Zabalaren begirada ironikoa da, autoironikoa baita, oso inteligentea. Inteligentea, eszeptikoa, kasik pesimista ere bai, baina sortzailea, indarrandikoa, sugerentea. Eta hori dena, umore printza batzuekin atondua. Ez alferrik, luma zaildua da, urte asko kazetaritzan aritua, beti beraz, euskara dotorean aritzen dena, oso jori, oso dotore, irakurterraz, gozagarri. Obra oparoa dauka, eta hemen gaur irakurtzeko aukeratutako lana, Ospa izeneko liburutik hartua da, testu zati bat. Euskal irakurleak ezagutuko du, seguru bere lanen bat, baditu klasikoak, besteak beste Agur Euskadi, oso ezaguna, edo Galdu arte, obra guztiz interesgarriak. Berriki hau ere bai, beste hainbat lan, narratiban, buktegin ere aurki litzake irakurleak hainbat testu. Ospa Sus argitaletxeak argitaratu zuen, eta testu labur hau, hasi eta buka irakurriko dugu. Eta oso ongi jasotzen du, nire ustez, Juan Luis Zabalaren literaturaren tonu hori esaten genuen begirada hori. Testuaren izena, Idazlea eta Deabrua. Idazten hasi aurretik, ibiltzea erabaki nuen atzo arratsaldean. Ibiltzeak buru argitu eta idazteko ideia onak ematen dizkidalako ia beti. Ibiltzen hasi eta berehala hasi zitzaizkidan ideia interesgarriak bururatzen, eta pixka batean ibiltzean jarraitzea erabaki nuen, burua argi eta bihotza zabal sentitzen nuelako. Zenbat eta gehiago ibili, orduan eta argiago sentitzen nuen burua, bata bestearen atzetik, gutxetik sortuak ziruditen ideia ederren borbor etengabearen aterpe, eta aurrera jarraitu nuen, lasai xamar hasieran, baina gero eta antzi handiagoz, gero eta urduriago, gero eta zoroago, deabru ikusezin eta mutu batek tentatuko banindu bezala. Gero eta konbentzituago, buruan neuzkan ideietan oinarrituta, mundua txundituko zuen obra bat idatziko nuela. Baina horrekin ere ez zinetxita hala ere, aurrera eta aurrera etenik gabe, itxu-itxuan, beti gehiagoren premian, aiketa zerua hodei beltzez bete, eta ilundu ostean, ekaitza lertu, eta galduta nengoela jabetu nintzen arte. Jo batera eta jo bestera, kostata aurkitu nuen, etxera itzultzeko bidea, eta ezurretaraino melatuta iritsi naiz, egun sentian, gorputz osoa dardara batean nuela, eta harima izuaren mende. Larritasunak ahantzarazi egin dizkit, atzo ibili bitartean bururatu zitzaizkidan ideiarik gehienak, eta gogoan geratu zaizkidan bakanak, kaskarrak eta hutsalak iruditzen zaizkit. Beheko suaren aurrian erantzi berri ditudan arropak bezain zarpailak. Itzin dezagun apur bat euskararen etorkizunaz, ez? Etorkizuna aipatu deu, badakitzu bai sare sozialetan, bai bestela ere kezka handia erakutsi dezula, zuk, ezta? Euskara batuarekin eta euskalkiekin sortu dan kalapita batetik, baina bestetik euskara bera iritsiko tedan etorkizunera, gauzoitaz hausnarketa asko egin dezu, ezta? Eta beraz, zea galdetuko izut, zu goizian esnatzezean ean eta lehenbiziko kontzientzi etortze zaizunean zure euskalduntasunarena, zer da lehenbizi etortze zaizun ideia?
Bueno, batzutan pentsatzen dut, gehiegi obsesionatzen hauela batzutan, eta saiatu behar dudala nire inguruan, ez dakit, esain euskaltzale edo esain dezagun Zaldieroren personajea gogoratuz, esain taliban agertzen, ez edo hain. Claro, nik konturatzen naiz azkenean, nik nahiko gizarte honetan euskararen aldetik oso zakur berdea naizela, jaio naizelako etxe euskaldun batean, oso herri euskaldunean, naiz eta lehen esan dudan bezala, karrera arteko ikasketak erderaz egin, herri euskaldun batean bizi izan naiz, gero euskal filologia ikasi dut, nire ikaskidekin euskaraz hitz egin dut, batua ikasi dut, batuan egiten, ahozko euskara batuan existitzen da, naiz da batzuk ez duten aintzat hartzen eta dagoenik ere ez duten uste, ahozko euskara batuan existitzen da, nik ahozko euskara batuan komunikatu nintzen 5 urtez karrerakideekin, eta ala jarraitu nuen, gero beraekin biltzen nintzenean, eta ala jarraitzen dut. Eta lanean ere ahozko euskara batua hitz egin dut. Nire, segur asko, nire askoitiko asento pixkatekin, edo ez, esaten diat ez daukadala, baina, bueno, gipuzkeraren zera batekin, baina ahozko euskara batuan hitz egin dut. Oso normaltasun handiz bizi izan naiz euskara batean, baina gero kontratzen gizartean hori ez dala existitzen. Eta gizartean ez da existitzen, zer juten ze askoitira, eta euskara batua da marzianada bat, juten ze martuten era, eta euskara da eskolako hizkuntza besterik ez, eta 3-4 baserritarrena, eta umeen artean, bueno, kuadrilla, ez da kuadrilla bat ere, ja nahikoa da gertaldun bat egotea. Orduan, ni nolait kapsula batean bizi izan naizela iruditzen zait, eta kapsula horretatik ateratzen naizenean arrotza sentitzen naiz, baina igual arrotza ni naiz, ez? Eta askotan nola sentitzen euskararen munduan, ez? Horren batuan, horren barruan, kontzientea jontzait, batuari buruzko kezka daukat, ez? Batez ere, lehen esan dudana, ez? Badirudi euskara batua dala bakarrik eskolarako, telebistarako, literaturarako, bueno, eta telebistarako ere, segun. Eta badago alako gutxiespen bat, eta gutxiespen horrek dakarrena askotan da euskara kulturatik aparte ustea, eta euskaldun asko ere alfabetatu gabe daude, ez dira horregatik kezkatzen, eta gero askotan ikusten dudana da, horren ondorioa dela, erdarra jotzeko joera handia, bai, konversazioa pixka bat gora juten danean, kultura maila altoa batera juten danean, edo baita ere kultura konsumitzerakoan, ez? Eta nire impresioa da, oin dela 40 urte, ni beti esaten dut, nik filologia ikastea erabaki nuenean, duda auki nuen. Euskal filologia, Espainiar filologia, biak zeuden aukeran, eta erabaki nuen euskal filologia arrazoi komertzialengatik. Hau da, lana zegoelako, orduan, euskalduntzea oso bizi zegoen, alfabetatzea ere bai, gau eskola zeuden, Pako Aristi ezagutzen institututik, eta hasi izan lanean euskaltegi batean, orduan, esan nuen, bueno, niri berdin zitzaidan momentu hartan, nik orduan ez neukan euskarari buruzko kontzientziarik, ni askoiterra nintzen, eta ez nuen euskara zapalduta zegoenik sentitzen. Nire ingura oso euskalduna zen. Gurasoen hizkuntza euskara zen. Orduan, euskara aukeratu nuen ez euskaltzalea nintzelako, baizik, pentsatzen nulako lana eta etorkizuna hortik zetorrela, ez? Eta gogoan daukat, orduan, Ricardo Arregiren kanpaina hori, alfabetatzen kanpaina, euskaldun asko alfabetatzen hasita, bazegoen mugimendua, eta hori dana, nire ustez, gero junda diluitzen. Eta azkenean, batetik erdaldunek egin dutena da, bueno, gure seme-alabek eskolan ikasiko dute euskeraz, gehienak, eta hor delegatu dute beraien euskararekiko kezka. Bueno, jakin, ikasiko dute euskeraz, eta baitu lanerako behar dute hor daukate, eta ereduan, eta jazta.
Eta, honetaz ez da asko hitz egiten, Euskaldun gehienak, garai hartako alfabetatze kanpaina erabat alde batera utzita, ez badute nik behar izan dudan bezala, eta horregatik izaten dut kapsularena edo arrotza edo arraro izatearena, baina lanerako behar ez duten Euskaldun nire adinekoak edo gerokoak ez dira alfabetatu. Eta eskola ez da nahikoa izan alfabetatzeko ere. Batez ere, inguru kulturala, ez dakit, telebista, internet, liburu dendetako liburuak, eskaintza liburuetan, eta bar, erderazkoa izan da nagusi, eta orduan, eskolari utzi zaio euskalduntzearen eta alfabetatzearen zama guztia, eta nolabait, euskara bizigaren diglosia horretan, utzi zaio menpeko tasun horretan, ez? Claro, nik hau dana bizi izan dut, esan duan bezala, nire kapsula, Euskal Munduko kapsula horretatik. Eta orduan igual obsesio bat bihurtu zaitez. Eta orain horrela ikusten dut, aukera galdu dala, Franko hiltzan ondoren, zabaldu zen aukera, galdu egin dara eta galtzen ari garela. Eta azkenean euskara, konformatzen ari garela, euskara bizirik egotearekin, batzuek jakitearekin, liburu denetako porzentaje txiki bat euskaraz egotearekin, Euskal Telebistako kanal bat egotearekin, telebistan dauzkagun egunen artean, interneten ere egotea hor euskaltzale txoro batzuk, eta horrekin konformatzen ari garela iruditzen zait. Eta gutxi dala, nik gaztean itzenean, segon perspektibarekin konparatuta. Pipi, mila galdera ingo nizkitzuke, edo ontatik gustura segituko nuke, baina denbora agortu zaigu. Plazer bat izan da. Bai, niretzat ere, bai. Eta, orain, ondoren, Ana Morales itzultzailea elkarrizketatuko denik, eta seguru solasaldi mamitsua izango dela. Eskerrik asko eta gero arte.